Piragua hasi nintzen, esango nuke 2007-2008 kursioak egiten. Atletiko San Sebastianeko klubean eskaintzen ditun udalekutan, eta bain hemen nago. Azkenean gure klubean kirolari handiak egondia. Oraintxe bertan ikus dezakegu Maialen. Klubean sartu nintzenean, ja hor bere lehendabiziko jokoetan zeon, orduan batarte xamarra badao. 2008an Pekinera jo nintzen lehenengo aldiz joko olimpiko batzuk bizitu nitun. Nire lehenengo zartako olimpiko serioa hor hartu nun. Eta horrek eman zidan gogoa, ez? Hurrengo urtean 2009an munduko txapelketa hori, fuerte usteko, ez? Aukera eman zidan. Momentu honetan euskal piraguismoan osasuna ikusten dugu, osasuntsu dago, taldean, ekipo nazionalean euskal piraguista asko gaude, eta oso maila honean entrenatzen eta lehiatzen. Taldean dauden piraguistekin, Miren, Pau, Olatz, Klara, sekulako konpromesua ikusten dut. Sekulako konpromesua dute, ikusten dutelako reflejo ona diela, erreferente oso onak diela. Eta atzetikan datozenak ere badutela, ez? Nun begiratu. Oraintxe bertan 25 urte ditut, baina 10 urte daramatzat goi mailan lehiatzen. Ni desente prestatuago sentitzen naiz joko olimpikotara begira, eta nik uste inoiz baino gogo gehiagorekin. Niretzako Pariserako bideko ziklo hau ez da ian espero nun bezain progresiboa izan, talde aldaketa, entrenatzaile aldaketa. Niretzako adaptazio prozesu hori nabaritu da ere, baina esan bezala nik uste guzti horrek erakutsi dela, eta naiz eta momentu zailak izan nik uste berriro hildo polit batean gaudela. Nik 26 urte ditut, 10 urtekin hasi nintzen piraguan, eta pauso asko eman ditut, ez azkenean urte onak izan ditut, baina baita urte txarrak, eta azkeneko 2 urte hauek pixkat bola egin zaizkit, ez, esango nuke, baina nik uste urte honek motivazio handiak garri dela, eta aldi berean ere pixkat beldurra ematen duz, azkenean askotan entrenatzen dugu eta situazio desberdinetan jartzen gara, baina inoiz ez daude kompetizio situazio batean, ez? Horrekin nago pixkat hor en la lucha. 12 urte egingo ditut arraun egiten, 24 dazkatasik nire bizitzako erdia Piraguan gainean indet, eta oraintxe bertan ikuste nire burua goi mailako kirolaria sortzen nahi naizela. Orain nago formakuntza baten bidean. Tengo 22 años y cuando empezaron el ciclo olímpico yo no estaba ahí como favorito, ¿no? Y ha sido una evolución de mucho trabajo, de mucho entrenamiento y yo creo que, ahora estoy en una posición que hasta estos 4 años he querido estar y, pues con muchas ganas de al menos intentar hacer algo bonito. Nik askotan esaten dut, ez, estiratua dagoen txiklea estiratzen nahi naizela. Nire ibilbide amaieran nago, baino ez dakit amaiera hori noiz izango dan. Hemen 51 urterekin, gogotsu, piraguismoaz gozatzen, eta oraindik gerra pixkat ematen, ez dagoela gaizki. Bizitzako etapa desberdin eta aurkitzen zehar ziklo olimpiko bakoitzan. Eta kirolari formakuntza guzti hortan ere etapa desberdin batean. Politia da ere, beste etapa bat izaten ari da.
Niretzako Pariseko Joko Olimpikoetan, Joko Olimpiko batzutan, lehenengoz, bi domina, irabazteko aukera izango dut, kayak cross modalitate berria sartzen dalako. Lukas Egibarrek snowboardeko tablarekin egiten duena, guk piraguarekin egiten dugu. Konfrontazio zuzen bat, 4 piraguista irteera rampa batetan jartzen digute, 3 metro, 4 metroko rampa baten gainean. 4 piraguista arerio garenak bata besteangatik irteera elkarrekin ematen dugu, zirkuito bat jartzen digute, nun aukera gauden zirkuito guzti horretan bata eta besteari aurreratzeko. Naiz eta dirudi momentu hortan jokutara pasa dela batean, guretzako motela izan zen, agertzen juntzan, baina ia esan hasieran ez genuen oso hurbildikan bizitzen. Lehenengo fasea bai dela individuala, eta orduan hor zirkuitoa ahalik eta azkarren egin beharra dago, gero posizio on batean ateralizateko rampatikan, 4 korrondak izango dielako eta meta pasatzen duten lehenengo biak klasifikatzen dira, eta horrela finalera iritsi arte. Tokio bukatu zenean ez nekila jarraitu utzi, jarraitzaren bultzada horrek kayak crossak eman zidan. Ilusioriok itzeak, bi domina etxera ekartzeko aukera badagola. 4 urtez buruan izan duzun helburu bat ez lortzea, argi dago momentu horiek ez direla errazak. Baina, hobetzeko aukera hor dago, eta hori da plana azken finean ez da konpetizio batekin obsesionatzea, baizik eta prozesuarekin jarraitzea eta ahalik eta hoberen izatea piraguista bezala, pertsona bezala, eta hori azkenean hurrengo emaitzetan itzultzea pixkat. Niretzako azkenean lehendabiziko ziklo olimpikoa da, ez sailkatzea normalena da. Egia da, igual minori ez dela desagertzen, baina egia esan da, motivazio bat badago hurrengo jokuetarako begira. Esango nuke oraintxe bertan da behar detena. Urte gehiago uretan egotea, entrenatzen, bai fisikoki, bai mentalki, formakuntza hori beharrezkoa da, oraintxe bertan. Parisko jokoetan egoteak alde batetik izugarrizko lasaitasuna ematen dit. Egia esan urte askotako lan horrek azkenean fruitua eman izana ere esaten dit, eta izugarrizko satisfakzioa bainegatik eta bainere ondoan dauden guztiengatik, ez? Jende horrengatik ere lortu dudala, ez? Azkenean horrek ere poztasuna handia ematen dit. Estar en los Juegos, la verdad es que es un sueño, porque desde los 6 años que estoy en el agua y imaginándome el momento en estar en la salida, y la verdad es que es algo muy especial, se me pone la piel de gallina. Yo sé que estar aquí ya es algo muy grande y que ya me va a ayudar mucho como persona, como deportista, como piragüista. Pero bueno, ya que estoy aquí, ¿no? Pues hacer algo guay. Me imagino una línea de salida y por mucho que mi padre me dice que frene, yo no tengo mucha intención de frenar. Yo quiero darlo todo y va a ser así. Pariseko jokuak bisualizatzen ditudanean aukera ikusten dut, eta, nik nahi dudana, nik maite dudana egiteko aukera berri bat publikoarekin, Joko Olimpikoetako giro berezierrekin, munduko piraguista hoberenekin lehiatzea, eta hori da ikusten dutena. Aukera bat, ni ere joko horren barruan egotearena. Konpetizio bakoitza aukera berri bada, egiteko aukera bat, eta zerotik hasten zea. Eta bai zu, eta bai beste guztiak ere. Orduan, momentu hortan hoberen egiten duenak irabaziko du. Eta momentu hori bizitzea, benetan berezia da, benetan pena merezi du. Egindako gauza guztiak, orain egindako gauza guztiak pena merezi dute. Momentu hortan sentitzen dezuna, inoiz gehiago ez dezulako sentituko. Eta hain bizi sentitzen zea, hain estremua da dena, buruz ni joala horre egotera. Olimpiar jokoak oso hitz handia ematen du, eta azkenean kirola egiten dugun guztiok nik uste denok bizi izan nahi dugula sentsazio hori, ez?
nik uste joko olimpikoak direla oso uniko bezala, ez? Eta orduan horrek berezia egiten du gauza. El hecho de ser muy joven y tener una carrera muy larga te puede dar algo de tranquilidad, ¿no? Decir, bueno, menos igual, esta vez igual no puede ser, pero tendré otra, ¿no? Tengo algo de tranquilidad porque me quedan muchos años, pero a la vez quiero disfrutarlo al máximo, dar lo mejor posible y disfrutarlo mucho. Paris eta gero bizitzak aurrera jarraitzen du, momentu honetan ez da minutu bat ere ez dio dedikatzen Paris eta gero zer. Momentu honetan piraguista izateaz asko disfrutatzen nahi naiz, momentu honetan piraguista naiz, Parisera iristean piraguista izango naiz, eta hor garrantzitsua izango dena ez da izango hauta gero zer. Presentea bizi bardet, oraina bizi bardet. Paris eta gero, hurrengo egunean oraindik piraguista izango naiz, eta ikusiko dugu, baina ez ditut ateak ixten.